anoetaren inguruko apustua. Guretzako, e, horre dauka lehentasun importantenetako bat, urte amaiera aldera edo atorn urte hasieran nahi guneko guztiok obrakastea, eta hor, ba, garbi dago, erakonde guztiok eta entidade guztiok hitz ba, batzuk eman genituela publikoak, kompromiso publiko batzuk adirazi genituen, eta hartu genituen, eta nik uste dut e, bat ipat ikuspeditik hor kompromisoiek bete inbarri dira. E? Ikusten dugu erakunde publikoen ikuspeditik, jaurlaritzaren ikuspeditik, porualdean den ikuspeditik, e, udaletxaren ikuspeditik, e, denak ari garaela gure kompromisoa betetzen, eta esan barra daukat adibidez, porualdun dagoeneko ba, anueta kiroldegiarekin e, jarri duela hitzarmen bat adosteko prozesua martxan, eta gure konpromisoa E, azkenean hor jartzen diren, martxan jartzen diren azpiegitura guztioetan eta neko egaipatu dut joan horietan izango da lau milioi eurotako konpromiso bat e, maigaineratzea eta plazaratzea. Foru aldundi bezala. Eta nik uste dut une honetan e, esaten zuen eneko une honetan kentidade e, batek ez duela oraindik ere bere konpromiso publikoa egin eta hori da Kutsabank. Eta gorkoan, aprobatsatu nahi dugu bilkura hori, ba eskatzeko e, Kutsabanki eman zuen bere momentuan eman zuen betetzeko.